honetara. Bueno, kale hau dela aste gutxi batzuk, Moio kalea izendatu deu. Izan da lorpen bat, egia esan. Transfeminismoak indako lorpen handi bat, eta udaletxarekin batera indakoa. Zein zan Moio? Bueno, Moio bere buruaz beste intzuen mutiko trans bat izan zen, guen dela 15 urte, eta, bueno, Hernanin asko unkituta zauden kale izendatu genonian, ez? Horrek esaten du asko, herriaz, nik usteet. Zuk ere ez zenuen Moio ezagutzen, garai batean? 18 urteekin edo ezagutu nun, eta nentzako, bueno, referente handia bihurtu da. Bere familia eta ingurunea, ere, bueno, familia bihurtu da, ez? Pixka lagunak eta pixka militantzian edo sartu nagutenak. Gazteei erreferente horiek eman nahian sortu zenuten zuek loratuz lotu elkartea? Bai, erreferentiak, informazioa, laguntza, ez batez ere. Noiz hasi zinen eta nola zure identitatea argitzen? Bueno, batez ere unibertsitatea iritsi nintzanean. Bertan jende esberdina zautu nun, hor mundu irik zitzaiten guztiz pare. Azkenean realitate esberdinak ezagutu genitun, eta hor izan zen transmutikot ezagutu nean lendeziko aldiz, zitzan. Zer gertatzen da zure buruan esateko hau ni naiz? Ez daki zehazki, nigoatzen naiz bideo bat ikusten egon, ez, osea, ordurako motio ezagutu nun, ez nun parana nire realitateik gertu bizitzen, baina bideo bat ikusi nun, eta bideo hortan gertatu zen, zan neska trans bat, ez? Bere bizipenak edo kontatzen zituen. Kasualia dutxaz ikusi nun bideoa. Eta horren ostian, torri zan laguna eta justo momentu hortan galdetu zian berriz ere. Hori izan nahi gertatzen zitzaitena, eta baten atea zitzaiten, bai, eta negarrutxean hasi. Ezakiz gertatu zen, baina izan zen, batian, kortina bat jongo balitzu zela, edo zapiak, zakit oso ondo irudikatzen, baina momentu hortan nire bura klik bat intzun. Eta lagunei, senitartekoei, esaten diezunean, izena jartzen diozunean gertatzen zaizunari, prozesu hori nola gogoratzen duzu? Gogorra, eta zaila, lagunak ez, lagunei oso erreixi izan zen, klabeak izan zian, guztiz, ez, oso inarriak izan ziren, prozesu guztian gabe ez nuen ezer lortuko. Familiari kontatzea gogorra izan zen. Denentzako zangai bat ezaguna, ez genekin, ez, egertatuko zen, beldur handia genitun, ez, eta gogorra izan zen. Onartze prozesu hori guztia, kontatze prozesua oso gogorra izan zen. Gogoratzen zu, zeinekin izan zen zailago? Ez dakit, amakina, aitakin, beste senitartekoren batekin? Bueno, aita amaren bidez entatu zen, pixka berandu xo, beldurra genuen pixka dar nola hartuko zuen, ez? Eta, bueno, denen sorpresarako azkenean oso hartu zuen. Bere prozesua izan zuen, ez? Baina gaur egun, eta oso garro dago. Nola gogoratzen duzu, eta pauna? Zaila, azkenean prozesu hauetan informazioa zu jakin bezu, porque medikoak ez daude formatuak ezakite laguntzen, ez? Ni medikura junintzanean, ordurako ni banekin ze pausuna nigitun, banekin genero unitatera junai nula, eta hortik gaina hormonekin hasi. Medikura junintzanean, eta saldu genionean zein nintzen, ez? O zer sentitzen nun, Donostiak edo psikiatra erabial nindun. Eta Donostiako psikiatra horrek ez, esan zian, zer da behar dezuna, ez? Eta nik esan nion, nik transizio medikalizatu egin ez? Eta beha orduan informatu zen, eta baietz arrazoinak ala, eta bilbora bialin egin duten, eta, bueno, hortik gaina kruzeseko genero unitatera, marakaldua. Hormonak helburu bat dira, edo ez? Depende ze pertsonentzako hori da arazoak izarten arazoa ematen dula, denentzako helburuak berdina diala. Bakoitzak behar desberdina ditu, momentu desberdinetan, bere erritmoa azka, eta batentzako balio duna, besteantzako ez du balio. Nire entzako momentu hortan bai bazian. Oso arginakan hilerokoa moztu nahi nula, eta hori izan bidea. Baliteik izateak izarteen presioa, baliteike, baino argi dakatez naizela mutzen. Badira transa izateagatik bizi izan dituzun egoerak eta borratu nahi izango zen dituzken egoerak? Bueno, desorosoak izan dianak, bai, mintzat. Komunena markatuko nuke, feste batean egon, kristoni jara emakumeen komunetan, ez? Eta bertan jartzen zea, eta norbaitek esatia, ez, baina zure komuna hor dago, ez, besteetan. Zer, kristoni jara baten atzian malmanago zerbaitek gatik izango da, ez? Zera, zu etorri behar, esatea, non jarri behar nahi zen. Eta alrebes ere gertatu zait, ez? Neska bezala erakurtzen zidatenean, ez? Justo kontrakoa.
piano gaitzen da, zer markatzen da nesketan eta zer markatzen da mutietan, transizio hori egin eta gero, ez? Lehen ontzi zuten igual uzten nola baita isertzen, ez? Hanka zabalik, eta guain ondo dago ikusita, edo arropara. Ahaztuko ez duzun momenturen bat? Jaunartzean, jaunartzean nik marinerito nahi nun. Bai, eta xantzia deno, zera arriban soinaiku bat, hone bazu zutzako beste bat, digo, bueno, pues venga, netzako beste bat. Eta gozatu nun momentu hortan, baina gero bizikleta paritu ziatenean, esan nun, ezin da etxan dala jantzi, bizikletan ebitzeko, eta ez esan ziaten. Sentsazioa daukazu, nera bezaroko lehenengo maitasun haiek lapurtu ezkizutela? Lapurtu inorrek ezia, lapurtu zerrez. Azkenean gauza izan da. Horri, falta izan zaitena iguala tresnak, herramientak, errealitate batzuei aurre egiteko, eta arazo baten aurrean, beste erreakzio bat izateko azkenean. Norbaitekin maite mindu zinen? Bueno, malaburtekin zerbait sentitzen hasi nintzen, bai, irakasaten gatik, emakume da zen, eta ez nuen ulertzen segertatzen zitzaiten, eta uko nion sentimendu horiei, uko, eta bai, bere untzun nintzen guztiz, psikologikoki, depresio batean asartu nintzen, eta 18 urte arte ez nuen ulertu, emakume bat gustuko nazenik. Eta zaberandura arte, onartzen dutela bisexuala naizela. Bai, nahitzako ere hori gogorra izan da.